Arratsaldeon ikusentzuleak eta ongi etorri gaur bertan bere ibilbidea hastera doan berbagai saiora. Izenak berak dioen moduan berbetarako tartea izango da hau elkarrizketa formatuan, hizketan jarriko ditugu bertara etortzen diren gonbidatuak. Askotariko pertsonak, askotariko ordezkariak pasako bira guretik astero eta haur eta gazte literaturari buruz berba egitera batozen bi lagun izango dira horietan lehenak. Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateak iaz haur eta gazteentzat euskaraz argitaratu ziren 231 liburu aztertu ditu. Eta azterketa horren emaitza da 2023ko haur eta gazte literatura irakurgi da. Duela 34 urte, 1980ean kaleratu zuten lehen gida. Udal liburutegietako liburuzainen eta zenbait ikastetxetako irakasleen laguntza izan dute aldiro, eta hala izan da oraingoan ere. Gurean hartu ditugu gaur Eunate Arebiotorre, Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateko irakasle eta ikertzailea eta Arantzazu Ibarrondo Oñatiko liburutegiko arduraduna. Arratsaldeon eta ongi etorri bioi. Arratsaldeon. 1980etik haur eta gazte literaturaren gaineko gida kaleratzen, zer dela eta? Momentu hartan haur literatura gero eta hasi zan pitimat euskal haur eta gazte literatura kaleratzen eta suposatzen dugu ikusi zala beharra nolabait pitimat alde batetik bultzada emateko eta ezagutarazteko haur eta gazte literatura hori, bai irakasleen artean edo liburutegien artean edo ez dakit, eta orduan hor sortu zan uezin lako taldetxo bat, haur eta gazte literatura euskaraz, kaleratzen den haur eta gazte literaturak aztertzeko. Zeleku esango zenukete betetzen duela literaturak haur eta gazteen egunerokoan? Uste du denetarikoa dagoela, ez? Batzuentzat oso garrantzitsu izango da, eta beste batzuentzat ez horren beste. Ikusten duguna da, produktu asko dagoela, ez? Orduan, pentsatu nahi dugu, erabili egiten dela. Gero, nik adibidez, niri dagokidanez, esango nuke ikastetxetan ikusten duguna da oso erabilera anitza egiten dutela. Batzuk egiten dutela oso lanketa sakona, liburuekin eta literaturarekin ez, oso lanketa sakon politak egiten dituztela, eta beste batzuk erabiltzen dute batzutan utzuneak bete pixkat, ez? Orduan esango nuke oso anitza dela, eta familietan ere denetarik egongo dela, ez? Liburutegitan, suposatzen dut, ez, horre ere denetarik ikusiko dela. Azken finean nolabait gure bihotza da, ez, bilduma. Orduan, gero eta handiago da bilduma hori, eta, klaro, gero eta ale gehiago baldin dauden einean, nolabait pitimat bilduma hori antolatu behar da, eta guretzat literatura funtsezkoa da. Guretzat, ez dakit, nik uste dut irakurlea danarentzat dala gure bizitzako eguneroko zerbait funtsezkoa, ez? Gida kaleratu aurreko urtean, kasu honetan 2023an argitaratutako euskarazko liburu ia denak irakurtzen dituzue. Hori da abiapuntua, ez da? Bai, hori da. Saiatzen gara urtean zehar, irakurtzen dugu aurreko urtean, momentu honetan hasi gara 2024ko produkzioa irakurtzen, ez? Baina, nola ikasturtea dan, 24-25, baina guk 24koak ari gara irakurtzen. Eta saiatzen gara guztiak irakurtzen eta komentatzen eta lantzen, ez, irakurketa horreik. Hori da, ez da, eta horretarako badago mintegi bat eta badago irakurle talde bat. Biok zarete, bertako partaide, konta iguzue zein den zuetako bakoitzaren kasua, noiztik eta zer dela eta irakurle lan horretan. Ni naiz azkena talde hortan sartzen, orain dela 3 urte sartu nintzen, eta izan zen beste lankide bat, nire alzola urteetan egon izan dena, eta nireak erretiro hartu zuen, orduan toki bat geratu zen hor, eta ni sartu nintzen, ez? Betidanik izan dudalako literaturarekiko interesa, grina eta irakurzaletasuna, eta bereziki haur eta gazte literaturak azken urteotan asko erakarri nauen zerbait da, eta asko aztertu dudana ere, ez? Orduan aukera ikusi nuen eta bertan sartu nintzen. Baina, Arantzazuk hemen badarama... Arantzazuk veterana, hasieratik, 80etik dagoena, eta
orduan hasitakoetatik geratzen den bakarra gaur egun. Bai, neu naiz. Eta zergatik, justo urte hortan hasi nintzen liburutegian, Oñatiko da liburutegian lanian, eta han orduan nire lankidea eta arduraduna zana Pruden Gartziak esan zidan, mintegi bat sortu da ezin eta parte hartu behar dugu, ez? Hombre, Pruden Gartziak dako baita literaturarekiko idazlea da baita, eta bueno, nola baita txikimendu importante bat, eta orduan, junitzen, jakin barik oso ondo zertaran isoian, eta esan, irakurri, eta egia esan da ja, hasieratik deskubritu nun mundu bat, nik ez nun ezagutzen aur eta gazte literatura, liluratu zidan, eta egia esan da, asko gozatzen dut aur eta gazte literatura irakurtzen. Gehien bat, album ilustratu horrek, eta hola. Eta bai, egia esan da, naiz, geixen urte hasieratik nauena, eta jarraitzen dut, asmoa dut, bintzat, jarraitzeko, ez? Gozatu eta ikasi ere bai, ez da, suposatzen dut, aur eta gazte zuzendurikoa izanik ere, helduok ere asko ikasi dezakegula horietatik, ez da? Bai, nik esango nuke asko. Gainera, askotan aur eta gazte literaturak dauzka geruza asko baita ere. Orduan, gauza batzuk izan daitezke oso aurrentzat edo aur txikiagoentzat, baina geruza ezberdinak dauzkate. Orduan, irakurle motaren arabera ere, hainbat irakurketa izan ditzake. Orduan, batzutan nik uste gutxietzi daitekela, ez? Aur eta gazte literatura, ez dakit, beste eskazagoa balitz bezala, ez? Eta nik uste hori ez dela zuzena, ez? Oso aberatza izaten da, eta nik uste irakurle askorentzat guk asko gozatzen dugu, eta gu helduak gara. Eta urteak, arantzazuk zarezanik ez, baina besteok ere urteak daramatzagu aur eta gazte literatura irakurtzen eta gozatzen, eta beti aurkitzen ditugu gauzak, ez? Eta beti ematen digu gozatua, baina zer pentsatua ere bai, ez? Orduan, ni ados nau, unaterekin askotan, gero, nik liburutegien aldetik askotan daku bereiztuta, helduen liburutegia, aurren liburutegia, badago intendentzia bat merkatuan, argitaletxetan, olako album bereziak ataratzeko, nun liburutegietan, ohitura dako eta zailkatu inbiu nola baita, ez dakigulan nun kokatu. Album horiek askotan gure zerrenda berezi hortan gidan agertzen dianak, adinik ez dakoinak, ez? Adina, gu gomendatzen ditugu ze adin konkretu batetik aurrera, baina daude, eunatek esan dauen moduan, ez? Geruza ezberdineko albunak, horrek dira albun oso gomendagarriak, eta literatura ona dana, ez? Eta hori ez bakarrik umien literaturan, helduen literaturan be, geruza asko dakoinak, eta segun zure irakurketa maila nola ulertzen duzun liburua, albune eta liburu aur eta gazte literaturan asko dau. Eta egia esan da plazera, horreik irakurtzea, nik uste dut asko ikasten dela baita estetikoki, estetikak behin garrantzia handia dako, ilustraziotan, hori baloratzea behar bada, pitimat zailagoa egiten zaigu, ez dakulako nolabait nahiko formazioa behar bada, ez? Baina, urteen poderioz ikasten duzu, ez? Eta gero liburua osotasunean, alde bat da testua, ilustrazioa, albunen kasotan, baina gero bere osotasunean, forma nolabait borobila izan behar du, ez? Liburu horrek oso gomendagarri izateko, baina, literatura, aur literatura, daude liburu asko edo ez du adinik eta oso ona dira irakurtzeko eta gozatzeko. Eta gero aipatzen zenuten baita ere oso interesgarria dela irakurle moduan jardutea, erakutsi dizuelako nola baita ere, entzuten, hausnartzen, ikasten, ez da? Bai, hori asko egin behar dugu, hainbat egoten gara mintegian, eta beti ez daukago iritzi berdina, beti, askotan ez daukago iritzi berdina, ez? Eta orduan, horrek ere eramaten gaitu hortara, ez? Asko entzun behar dugu, besteak zergatik uste duen liburu bat hau edo beste dela, edo zergatik ez da zerbait, ez? Eta gero norberak ere, hortik ze ikasten duen, ez? Eta elkarrengandik asko ikasten dugu ere, besteak entzuten eta besten irizpidea jasotzen, hor ere lana aberatza izaten da zentzu hortan, ez? Eta gero beste batzutan izaten dugu erronkatza hori, ez? Izan daiteke zuri asko gustatu zaizun liburu bat, ez? Eta esaten duzu, nik hau ez dakit, gomendagarri edo oso gomendagarri, eta beste batek irakurri behar du orduan, ez?
eta besteak irakurtzen duenean, ez nator bat zurekin, eta pizkat, egoten gara horrez, zuk zurea defendatu nahian, zergatik zuretzako izan den hain, eta bestearentzat ez. Orduan, bueno, hor badago, elkar entzun, elkar ulertu, elkar batzutan, ez dakit, konbentzitu nahi hori, baina, bueno, beti irizpide batzuen arabera eta argudiatuta, ez? Hori da, izan ere 14 lagunek osatzen duzue taldea, bertan zaudete, ekimena humanitate eta hezkuntza zientzien fakultatetik koordinatzen da, baina gero irakurle talde badago hor, kasu honetan esate baterako 14 lagun, aritu zarete ariketa hori egiten, zuek biok bai, eta horretaz gain, Aramaio Bergara Eskoriatza, eta Legazpiko, udale biblioteketako ordezkariak, Aretxabaletako Kurtzebarri Eskolakoak, Eskoriatzako Luis Ezeiza, herri eskolakoak, horiek guztiak batzen joan zarete. Denok irakurtzen dituzue liburu guztiak, edo nola antolatzen zarete zuen artean? Bueno, normalian banatu egiten dira liburuak, gero eta, bueno, zorionez, gero eta produkzioa handiago da euskeraz, eta orduan banatu egiten dira liburuak. Oin, oso gomendagarria baldin bada liburu bat, beste kide batzuk irakurtzen daue. Osea, pertsona bakar baten iritzia ez da nahikoa, liburu hori oso gomendagarri bezala juteko. Eta askotan, ze gertatzen da, askotan biblioteka mundutik goazenak, igual aurretik irakurri izan dugu liburu horiek, edo, bueno, eta bertan hori ez dugu irakurtzen, baina nik irakurri dut. Eta gero, denboraren poderioz badaude, ez dakit, askotan da, ez dakit, zerritar batek ikusten badau sagar bat, eta badaki, hau ona da, eta ez dira, guben liburuekin askotan sorpresa hartzen dozu, baina hainbeste urte ondoren pitimate itxure ikusten dozu, edo idazleak oso klasikoak dianak aurre eta gazte literaturan, ez da, bueno, seguro ondo liburu ona dala, edo Anthony Brown bat, edo, bueno, ez dakit, edo, eta, bueno, bai, iten dugu banatu. Baina bai egiten duguna da denok azaldu pizkat. Zergatik liburu bat izan daiteken gomendagarri, oso gomendagarri, edo ez dugun gomendatzen, eta orduan hori bai pizkat kontatzen dugu, ez? Zeri buruzkoa dan liburua, eta zergatik ematen dugun iritzi bat ala beste. Orduan hori bai da denon artean partekatua, eta gero zalantza dauzkagunetan, hori beste batek irakur dezala, ez? Eta gaina batzutan, denek ezin baldin badugu mintegira joan, egiten duguna da hori, ez? Zalantza baten aurrean, bueno, emango diogu, etorri ez den bati, horrela ez dauka nolabaiteko eraginik, ez? Hartu ezala neutralagoa den batek. Eta ze aldagai hartzen dituzue kontuan, balorazio egiterako orduan? Hori zaila da erantzutia. Hainbat izango dira, suposatzen. Bai. Alde batetik, album bat baldin bada, ezberdina da albune izatea, nun ilustrazioa kontutan izaten dira, edo bakarri testua izatea, ez? Adibidez, gazte literatura testua. Gaia, zeintzu dian gaiak, lantzen dian gaiak, edo kontatzen dian gaiak, nola dagoen idatzita, badaude oraindik eta zoritxarrez akatzak dituztenak, euskeraz idatzita, orduan horrek ez dia onargarriak. Momentu hontan ja ez da onargarria olako akatzekin, batzutan kontutan eukiten du, esaten du, behar bada, hau da inprentako akatz bat, baina ja baldin badia beste akatz mota batzuk itzulpenekin gertatzen da, euskera zuzena da nala ez dakit, pitimat, oso gai ezberdinak hartzen ditugu kontutan, eta bai. Zaila baita ere, didaktikotik izan dezakeenaren eta literatura onaren arteko oreka hori topatzea, ez da? Bai. Batzutan muga ez, zaila izaten da. Ohartzen gara liburu batzuk ez, literatura pixkat ahaztu egiten dutela beste helburu baten alde ez. Agian ikusten dugu batzutan oso didaktiko edo oso zuzenduak izaten dira ez, gai konkretu bat lantzeko, eta orduan hor bai, egia da, agian gai hori lantzeko egokiak izango dira, baina literaturatik gutxi izaten dute, ez? Orduan horietan, bai, azkenean gurea da aurre eta gazte literatura agida, ez? Orduan hor bai jartzen dugu arreta, ez? Arantzazuk esan bezala, ez? Hizkuntzari asko erreparatzen diogu, gero ilustrazioak baldin badaude ilustrazioei, ez? Ilustrazio eta hizkuntzaren artekoa, baina literatura ez den hortatik ere, ez, horri ere erreparatzen dugu. Nola kontatzen den historia, eta gero danok, formazio edo mundu ezberdinetik gatoz. Horretik da hain interesantia taldean, ez. Ez dira bakarrik irakasleak, gaude bibliotekarioak. Eta askotan bai horri izaten dugula nolabait irizpide ezberdinak.
ez dakit, irakasleak eta ume txikiekin dabiltzenak berehala ikusten dute, hau oso baliogarria da, baina oso ondo lantzen du gai hori. Baina gero igual guk hartzen dugu, ni literarioki, niri ez zaita hainbeste interesatzen. Guk liburutegietan ez dugu gai konkretu bat lantzen, eskolan lantzen den moduan. Eta izan leke liburu bat oso baliogarria eskolan izateko, edo ezinbestekoa, bai, eskolan eukibida liburu hau, ez dakit, dolua lantzeko adibidez, baina behar beda gure gidan ez dako lekurik. Ez dulako, hori ez, literarioki, nik pertsonalki, eta nik uste dut beste bibliotekario batzuk baita, pilima profil ezberdina daku. Orduan, horrengatik da baita gure lana eta gida honen emaitza aberatsagoa. Dano profil berdinekoak izan da, eta danok beste gida bat izango zen. Horretik izaten dugu askotan eztabaidak, baloratzen ditugulako, orokorrian dano konturatzen gara liburu ona danian, oso ona danian normalian ez da zalantzarik egoten, eta aho batez izendatzen dugu, hau oso gomendagarria. Bi multzotan, banatzen dituzuen nagusiki, gomendagarriak eta oso gomendagarriak, eta gero bada zerrenda berezi bat ere. Horiek ez dakite bereziki gomendagarriak diren, zer eduki behar du liburu batek multzo horietako bakoitzean egoteko? Zerk ezberdintzen du esate baterako liburu bat gomendagarri izatetik oso gomendagarria izatera? Bueno, gomendagarria izaten da orokorrean, hori ez, gomendatuko genuken zerbait. Baina oso gomendagarriak beti zerbait gehiago izaten du, ez? Beste maila batean dago. Dela gaiari lotuta, dela hizkuntza, dela liburua osotasunean, ez? Nola dagoen sortuta, ilustrazioak baldin badaude, ilustrazio eta testuen arteko hori nola lotuta dagoen gaiak ere bai, ez? Batzutan beste gai batzuei begiratzen dietelako, ez? Orduan, oso gomendagarriak izaten dira, guretzako oso bereziak izaten direnak, edo benetan plus bat daukatenak, ez? Eta gero zerrenda berezian, batzuetan dauzkagu liburu batzuk, oso ondo ez dakigunak nun sailkatu, ez? Izan daitezkenak oso onak, baina zerbait daukate, ez? Eta ez nuke esango beti direnik oso gomendagarrien gainetik daudena, baina beste zerbait dira, ez? Eta batzutan sailkatzeko zailak izaten direnak, ez? Edo dauzkaten ezaugarriengatik. Orduan, hori izaten da. Eta horiek dira, zerrenda berezi horretan jasotzen dituzuenak. Hor askotan hartzen ditugu liburu batzuk adibidez bitartekariak behar dituztenak. Orduan, klaro, segun nola erabiltzen den gida, zuk sartzen baduzu, adibidez, Juan Cruzig erabideen poemak eta diala olako liburu potoloak, behar bada horiek bai behar dutela bitartekaritza, ez? Ez dia igual zuzenean umeak irakurtzeko. Orduan, edo nik uste dut igaz, Babar sartu zala, ez? Babarren liburuen bat, Brunov klasiko bada, eta, hor zalantza sortu zen, ez aipatzea euskeraz kaleratu danean Babar bat, ez? Jean Brunov, aipatu behar dugu, baina gaur egungo gure, nolabe, gure betaurrekoekin begiratuta, hor azaltzen dian mezu batzuk, umei transmititzea, edo nolabait jola, hor eztabaida sortu zen ez geben ikusten, batzuk egokiago ikusten zuten, beste batzuk ez, orduan, kontutan eukibiozu baita klasiko hauetkin noiz kaleratu zian, orduan horbe ertzabe oso fina da, ez? Eta paus horrek tentu zemun behar dira. Claro, bere garaian balio handiko liburuak izan zian. Gaur egun baztertu behar ditugu, ez bestela, helduen literaturan klasiko asko ja baztertuta egongo ziren. Eta oraindik mantentzen dira, ez? Ez dakit oso klasikoa dian edo zen literaturan. Orduan, hor badago nolabait zerrenda berezi hori, ez? Lekua dakoi hor liburu batzuk benetan, ez dutela betetzen oso onak dira, ez baldin badia onak horrez doaz, eh? Bai, hori da. Ez doaz, zerrenda berezien ez doaz. Hor sartzen dugu, nolabait ikusten dugunean, ez dagoela bere leku egokia ez dala beste zerrenda, oso gomendagarri edo gomendagarria. Eta garai batian zian, baztergarriak. Hiru zailkapen eusen, baina baztergarri hitz hori urtietan erabili dugu. Lehenengo izarrak zian, izar bat, bi izar, hiru izar. Gero izan zian gomendagarriak, oso gomendagarria eta baztergarria, baina baztergarri hortan
bueno, batzuk minduta urten leke. Eta orduan, bueno, egia esan da, behar bada esan izendapen egokiena. Eta, bueno, gube mintegi bezala, talde bezala ikasten jungara eta fangara, pitin bat, aldatzen. Aldatzen. Eta gidan bertan, bai agertzen da, hasieran ez, irakurri ditugun liburu guztiak. Baina gero denak ez dira gomendagarri edo oso gomendagarri. Ez dugu esaten baztergarria diren, ez batzuk ez dira baztergarriak, ez dira iristen agian, ez? Eta gainera oso ondo funtzionatu dezakete ikastetzetan edo liburutegitan baita ere, ez? Baina, bueno, guk gure irizpideen arabera ez ditugu sartzen. Orduan, hasieran badaude irakurritako denak, eta gero hortik zeintzu dian gomendagarri, oso gomendagarri edo zerrenda berezikoak. Aipatu moduan, gidan badakar ez da, irakurritako liburu osoen zerrenda, eta bertan ilustratzailean orden ere irakurri daiteke. Irten da hemen ez da, ilustrazioaren gaia. Esan genezake, haur eta gazte literaturaren kasuan pisu handiago hartzen dutela, ilustrazioek? Gehiago sartzen dela begietatik. Adin baten, ez dakit, txikientzat, liburu asko, oso 0 urtetik 5 urte arte hor taldetxo hortan sartzen dugun askok ez dute testorik edo oso gutxi. Orduan bai da. Eta gero edizioa be kontutan eukiten du, porque, liburu bat osatzerakoan be hor, argitaletxea daude, editoreak daude, eta edizioak bere garrantzia du, eta garrantzia handia. Posible da oso testu ona, oso ilustrazio onak, baina, eta hori askotan, horria irizpide ekonomikoak ere sartzen dira. Orduan, babar bat, aipatu duguna, Frantzian babar, nola elefante handi badan, igual bat danok ez dakizei hemen zer nitan babar, zer pertsonaia dan, da elefante bat, eta gero elefante familia bat, baina elefante kume bat. Frantzian adibidez hor sortu zen, eta holako album ilustratu handiak dira. Elefante bati dagokion tamaina, ez? Babar bat sartzea, olako edizio txiki baten, horria zerbait, hain txikia da, ez dakit. Orduan, editoren lana be, nik uste goraipatzen dugula batzutan eta kontutan eukiten du, papera, tamaina... Hori da, ez da, eta hor txikientzako liburuetan, ohikoak izaten dira, azal eta horri lodiak, testura leundunak, jolaserako bide ematen duten horri tolestagarriak eta alakoak, ez da. Formak, bai. Nik uste lagundu dezaken guztiak, ez? Azkenean, momentu hori, ez? Irakurketa momentu hori laguntzen duen guztia aztertzen dugula, ez? Eta gero, behin da berria aipatzen gabiltzena, ez? Baina albumen kasuan, ilustratzailea noski aipatu behar dela, oso rol importantea dauka, ez? Testuarekin batera ilustrazio, biek kontatzen dute historia, ez? Orduan nola ez dugu aipatuko ilustratzailea, ez? Bai. Tira, eta gidan, irakurri dugu nola diozuen baita ere, zentzu honean esan da, baina txikienentzako argitalpenek asko dutela, absurdotik ere, baina erakargarriak egiten zaizkie. Bai. Hori nik uste dut absurdoa, nonsense guk erabiltzen dugun hitz hori. Bai, egia esan da askotan, hori adibide pitimatola ezagunena Alicia da, ez? Eta herrialde miresgarrian, ez da txikientzat, baina absurdo hori be askotan ume txikiak asko gozatzen dute. Gero ja helduak iten garenean, garen enean, ja nolabit absurdo horrekin ja gelditzen gara pitin bat eskolokauta, baina umeak oso ona baldin bada absurdo hori, oso ondo harrapatzen dute. Azken finean pentsatu behar dugu, umeak diala, beti ez, esaten den bezala, esponjatxo bat, eta euren burua oso irekia dago, bai estetikoki marrazki ezberdinak ikustera, dana da berria beraientzat, ez? Orduan txiki-txikiak dienean, eta orduan hor, absurdokin, eta barre egiten dute, heldua baino gehiago, eta absurdo hori ondo egitea zaila da, baina badaude, bai, oso onak.
Eta, bueno, gidan, irakurri dut baita ere, nola diozuen, zorioneko zaudetela gaudela, Pamiel argitaletxeak, Kalandraka argitaletxearekin batera lankidetzan, behin eta berriz, liluratzen gaituelako aurrentzako liburu zahar ezagun edo ez ezagunen berrargitalpenekin. Eta horre, erreferentzia batea aipatzen duzu adibidez, Cecil Joslinek idatzitako eta Eva Linazasorok itzulitako Familia txikia. Hau kasu honetan oso gomendagarrien artean jaso duzue, 4 urtetik gorakoentzako. Bai, olakoak izaten dira opari bat askotan, deskubrimentu bat izaten dira, askotan ez ditugu ezagutzen, eta batean argitaratzen dutenean, ez ditugu ezagutu, ez dakigu, edo batzutan ere ikusten duguna kasu hortan bezala, ez? Gaia pizkat zarragoa edo ilustrazioak eta pizkat zarragoak dira, baina oso ondo hartzen ditugu eta oso ondo ulertzen dugu, ez? Ze kontatu nahi zena. Orduan, nire ustez, bai, oso ongi etorriak dira horrelakoak. Berriro ere, ez beste, ez dakit, ez da, artelan bat berriro ere biztan jartzea, ez, kasu askotan. Bai. Hombre, ni ez naiz ausartzen hemen publikoki argitaletxe bat aipatzera, argitaletxe konkretu bat, uste dut argitaletxe ezberdinak ari diala lan hortan, eta itzulpen horrek funtsezkoak dira, baina funtsezkoak dira ez bakarrik haur literaturan, gure hizkuntzaren euskararen normalizaziorako. Beste edozein hizkuntza bat, ez da inor, gaztelaniaz edo frantsesez gertuen ditugune hizkuntze nagusi horietan itzultzen dira aspaldi, bestela ez ginun ezagutuko hainbat eta hainbat idazle, mundu mailan oso onak dianak. Orduan, zorionez, itzulpengintza gure herrialdean eta euskaran gero eta profesional ikaragarri onak daude, eta hori guretzat, euskaldun bezala, postekoa da, bertako produzioa importantea da, baina itzulpena funtsezkoa dira, funtsezkoa. Bestela bakarri bertako produzioekin, zu pentsau, hemengo, idazleak oso ikuspegi ezberdinak eukiko daue, baina azken fina sortuta daude kultura baten, ez, gaude, eta orduan ikustea eukite euskeraz, itzulpenak hori benetan da pausa handi bat gure hizkuntzaren normalizaziorako. Tira, mintegiko kideek beti hartu izan dituzue baita ere kontuan, Juan Cruz Tigirabidek haur eta gazteentzako argitaratutako lanak, kasu honetan, zerrenda berezi horretan jaso duzue begi bat kokotean izenburu. Irakurritako lan guztien artetik bana aukeratzeko eskatuko banizueke? Bitu, hau aipatu duzuna Juan Cruz Tigirabiderena oso edizio zaindua da, oso edizio polita da, eta dia bere haurtzaroko pitimat pasadizoak, eta nik bereziki pertsonalki oso gustora irakurri nuen, baina askotan zalantza horrek egiten du. Gaur egungo umeak ulertuko dute, deskribatzen dau mundu bat, gure herrian, Euskal Herrian, desagertu egin dela. Herriko giro hori, gure gizartea guztiz aldatu da. Orduan, berak idazten du zoragarri, eta orduan bai kontatzen du, eta niretzat izan zen plazera. Baina behar bada liburu hori gustorago irakurriko dute helduak gaztetxoak baino, ez da ainumientzat, gaztetxoak baino. Horrengatik, liburu horrek gelditzen dira hor, eta gero eta gehiago daude olakoak, ez dakigula be oso ondo nun kokatu gida hortan, eta nun kokatu liburutegietan, ez da ere. Hori oso ona, baina ez, hainbeste daude, buru sola esateko zaila egiten zaite. Nik uste dut ekarriko nukela nire kuadernotxoa, ez, beti ematen dugu kuadernoa, eta aipatuko nituzkela hainbat, ez? Baina, ni orain etortzen zaidan azkena, gaina hori, Arkaitz Kanoren, ez, Euskadi Literatur Saria mundua pitzatuta dago, baina, eta hori ere, niretzat, adibidez, literatur saria eman diote eta lagundu izan dit berriro ere irakurtzeko. Ez da uste dut olako gauzak izan daitezkela aitzakia denentzat. Eta liburu hori zeinentza da baita? Bai, hori da. Claro, Arkaitz Kanorena, porque guk badakigu helduen liburutegian helduak irakurtzen dutena oso gusto irakurri dute. Eta zoragarria, Arkaitz Kano du beste bat, dala baita adingabeko album bat, izenburua naiz gogoratzen, baina da tigre baten nola atzamarrak eta horre gaia oso sakona da, da gure herrian egon zan violentzia,
Osea, violentzia maila, violentzia orokorrean, ez du alde bat edo bestea, baina nola violentzia horrek gure egunerokoan zelako atzamarkak egin zituen, eta dago idatzita, osea, da zoragarria, eta da olako albuntxo bat, eta ez dako, adin bat, minimo bat beti badago, osea, badago, 5 urteko ume batek ez du ezer ulertuko, orduan, adin minimo bat askotan egon behar da, hortik aurrera ja, Tira, 34 urte, dagoeneko gida hori argitaratzen, eta aipatzen zenuten, sekulako arrakasta duela ez da, aintzat hartzen dute, Durangoko azokan, aintzat hartzen dute, editorialek. Azalpen eske ere deitu izan dizuete, ez da, zergatik ez dituzuen, oso gomendagarrien emultzorietarako aukeratu, eta datu esanguratsua baita ere, MUren webgunean gehien deskargatzen den edukia dela. Hortxe utziko dugu titularra, bihar liburutegien eguna, urriak 24, Arantzazu, zorionak. Eskerrik asko. Eta tira, eskerrik asko, bioi gaur hemen gurekin izateagatik, eta hurrengo batera arte. Bai, zuei. Zuei, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai.